Gaur EAEN, EAJak eta PSEek onartu nahi duten hezkuntza legearen kontrako jarrera adieraztera etorri gara. LABek Euskal Eskola Publiko Komunitario burujabe eta deszentralizatu eta euskalduna eraiki nahi du eta horretarako EAEko lege aurre proiektuari hainbat ekarpen egin izan dizkio. Egungo eredutik transizio bat egitea ahalbidetuko duen hainbat ekarpen. Ekarpen horiek ez dira aintzat hartuak izan. Ikusten dugu EAJak PSErekin adostasunak lehenetsi dituela, aliantzak lehenetsi dituela, eta oso larria iruditzen zaigu euskalduntzean atzera pausoak ematea horretarako. Horregatik, kontrako jarreran berresten gara. Era berean ere, esan nahi duguna da, azken hilabeteetan egindako lanak emaitzak eman dituela, eta sindikatu honek hezkuntza sailarekin eta interinoekin lortutako akordio laboralak bere garapena izango duela, izaten ari dela negoziazio mahaietan. Berriro ere, berresten gara egindako bidean, emaitza ez dagoeneko genukena izan, baina legeak aldatzeko eta politika publikoak aldatzeko jarraituko dugu mobilizatzen eta eragiten, ekarpenak egiten eta saiatzen aldatzen.